Zure seme-alabak non matrikulatu erabaki gabe zaude? Zatoz Ondarreta ikastetxera. 2019an jaioa? 2021-2022 ikasturterako matrikula garaia urtarrilaren 18tik 29 izango da. Ezagutu gaitzazu. Euskal Eskola Publikoa garelako, doakoa eta kalitatezkoa. Sistema pedagogiko berritzailea da gurea, gaurkotasunean oinarritua, ikaslearen interesak eta motivazioak hartzen ditugu kontuta. Haurrak dira gure eskolako ardatz. Etorkizunean beharko dituzten konpetentziak lortzeko tresnak eta aukerak eskaintzen dizkiegu gurean. Aniztasuna, aberastasuna dela sinisten dugulako. Guztion artean eraikiko dugu etorkizuna. Zatoz gugana, deitu gaitzazu 943 599 2 5 6 telefono zenbakira eta eskatu hitzordua. Eskola erakutsi eta gure hezkuntza sistema zein den azalduko dizuegu. Ondarreta ikastetxea, nirea, zurea, denona.